Kaixo lagunak, gaur adarjole batekin egingo dugu elkarrizketa. Ez da kontu komikoa. Gure adarjolea ez da txantxetan ibiltzen. Bere lana oso garrantzitsua da eta serio-serio betetzen du. Gure adarjolearen izena Simon da. Kaixo, Simon. Kaixo, Bakarne. Mila esker, Simon, gurekin egoteagatik. Mila esker, zuei, gonbidatzeagatik. Has gaitezen, Simon. Esaiguzu, nolakoa zen zure lana? Bai, begira. Ni garai batean Gorbeiako adarjolean nintzen. Orduan, ni bezalako adarjole ugari zegoen Euskal Herriko mendietan. Gernikan, batzarra zegoenean, Gorbeiara igotzen nintzen, eta handik adarra jotzen nuen. Nire deia entzuten zuenak, bere adarra hartu eta jo egiten zuen. Ari entzuten zionak, bere adarra jotzen zuen. Ari entzuten zionak ere, bere adarra jotzen zuen. Horrela, toki guztietan entzuten zen adarraren soinua. Orduan, herrietako ordezkariak Gernikarantz abiatzen ziren batzarrera. Batzarrak arbolaren inguruan egiten ziren. Bertan, ordezkariek euren arazoak kontatzen zituzten, eta eztabaidatu ondoren gobernatzeko erabakiak hartzen zituzten. Orain langabezian zaude, ezta? Bai, beno. Erakustaldi batzuetan parte hartzen dut, baina bai, langabezian nago. Badakizu, teknologia berriak... Ikusten dut zure lantresnarekin etorri zarela? Bai, hauxe da nire lantresna. Zer da? Ba, hau adar bat da, behi baten adarra. Barrua utxik dauka eta adarpunta moztua. Gogoratzen dut, behin batean, Gorbeiaraino joan nintzela adarra jotzera eta egundoko haizea zebilela. Ipar haizea zen. Adarra jo eta doinu guztia hegoaldera joan zen. Berriro jo nuen adarra eta berdin. Adi-adi jarri nintzen eta bakarrik hegoaldeko bailaretan entzuten nuen adarraren doinua. Iparraldekoetan enuen ezer entzuten. Pentsatu nuen, zer demontre egingo dut orain? Eta zer egin zenuen? Ba, indiarren pelikula bat gogoratu nuen eta sua egin nuen. Gero, manta batez, kezko seinaleak bidali nituen. Baina, kea ere, hegoaldera joan zen eta iparraldekoek ez zuten ikusi. Ja, eta orduan zer egin zenuen? Orduan, maratongo kasua gogoratu nuen. Eta adarra, sorbaldan jarrita, lasterka hasi nintzen. Lehenengo, Durangora joan nintzen. Gero, Arrasatera. Gero, Aramaiora. Gero, Butroera. Gero... Bai, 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 sinesten dizut. Hala, hartu arnaza. Zu zara, Simon Maraton. Bai, hoxe. Nola asmatu duzu? Ni naiz, Simon Maraton, ni bezalako adar jolerik ez da inon. Beno, beno, nahikoa da. Gaurko saioa gure adar jolearekin bukatuko dugu. Kaixo lagunak, gaur adar jole batekin egingo dugu elkarrizketa. Bai, begira, ni garai batean Gorbeiako adar jolean nintzen. Orduan, herrietako ordezkariak Gernikarantz abiatzen ziren batzarrera. Batzarrak arbolaren inguruan egiten ziren.
nire deia entzuten zuenak, bere adarra hartu eta jo egiten zuen. Simoni adarra jotzeko eskatuko diot. Ea, Simon, jo adarra. Berriro, lehen ere jo dizut adarra eta. Bai, badakit, baina orain jo adarrori. Beno, ongi da, baina ez haserretu neska.